ez dugu ahaztu nahi eta horregatik azpimarratu nahi dugu gure auzoko jaiek modu seguruan eta librean gozatzeko gunea izan behar dutela. Edozein motatako erasorik gabe. Ohore eta pribilegio handia da une hauek zuekin partekatu ahal izatea. Urtez urte, jai hauetan indar eta grina miresgarriz murgiltzen zaretenokin. Zuen parte hartzetik eta jai espiriturik gabe horrelako jaikirik ez litzateke posible izango.